Pin, pon, norekin, Elene sendorekin. non batzea. Eta jarra. Zenbat urte dituzu? 15. Zein da zure animaleko gaukona? Txarraia. Zein da gehien gorrotasun duzuen irakasgaia? Inglesa. Tortilla tipolarekin edo gabe? Gabe. Marrazki duzuen gaukona? Paper. Filmo gaukona? Krimenen dokumentalak. Musika talde gaukona? Badiak. Baloratu Lizardi batetik 10 5. Zergatik? Azterketa gehi gabe eta maixo batzuk ez dira txintxo. Zein da zure irakasle gaukona? Hainitzen. Zein da beren eramaten zizuen ikasgaia? Euskera. Zein da zure kirolko gaukena? Arrauna. Zein pasatzen diozu? Xaneto la eskola.